Afari baten edo buelta baten ematen eta erle edo listor bat azaltzen baldin bada, Erika huye. Nire fobia da tripofobia. Zer da tripofobia? Tripofobia da irudi bat, borobil askorekin inguruan, gorputzan agertzen diren irudiak. Badaude irudi batzuk eskuan agertzen direla, borobil pila bat, horrek ematen fobia asko. Nire fobia esango nuke txakurrari dela, gaur egun ja gaindituta, baina, bueno... Armai fobia dauket, eta txikitatik dauket fobia hori. Ezin ditut ikusi. Nire fobia haundina erle eta listorra da. Nire fobia latrofobia da. Medikuei beldurra diet, edo fobia diet. Nire amets gaizto haundina fobia honekin izango zen, ni bakarrik egotea gela baten sartuta ezinatea eta erle bat sartzea edo listor bat. Osea, me muero. Borobil baten, jende pila bat eskuak irekitak, eta bola pila batekin, ni sartu sala baten, eta jende guztia nahi behi da eskuekin hola ginda. Gaixotasun larri bat izatea eta nahiko luzea izatea. Hori da, gaina hor bazaude bai ala bai medikuekin egun guztia, hori bada nahiko horri badiot beldurra. Etxian egon, sukaldian, buelta eman nun maiari, eta ikusi nun lurrian arma txikitxo bat, beltza. Eta, bueno, hortikan bildurra diet. Haurtzaroan sortu zitzaidan fobia hori, zehazki jolasten ari nintzela Pasaido Ibanen nire anaiarekin, arratoi txakur batek hemen txekozka egin zian, eta etzian soltatzen. Benetan, ez dakitela nundik datorren fobia, nire rekuerdo bakarra da, amak beti txikitan esatezitela kontu zerle badakazula ingurun eta ingurutik entzitela, baina benetan ez dakit nundi datorren nik dakaten fobia hori. Eta esan bardet, ez dakadala fobia hori betidanik. Izan zen behin, interneten nintzen ikusten argazki batzuk da hola, eta errepetat agertu zitaian olako irudi bat, eta jarritzaidan olioi purdia, eta esan, izte gertatzen zait, ez, zerraroa, olako irudi batek, ez, fobia matea. Eta handik handakat fobia hori. Txikitatik, normalean, medikuetara geten nintzenean, okulistaren gana, beti berri txarrak, pediatrarekin ere bai, beti gizten nengoela eta nik uste txikitatik beti beldurra izaten hasi nintzen eta ordutik aurrera gero jauzi eta hauek guztia ikusita, ez da egoera hobetu eta hala jarraitzen du gauzak. Zerekin erlazionatzen dut? Beldurrarekin eta gaizki pasatzearekin. Bai, ansiedadekin adibidez, bai daukat erlazionatzea, bai. Beti urduritasuna, gaizki pasatzea... Ansiedadeakin eta gehiagizko beldurrarekin. Uste dela fobia arraro bat, ez dakit norbaite dakan, ni badakat, baina beste fobiaren bat ez ezagutzen. Nere koñata adibidez, fobia berdina dauka. Nik baino askozaz gehiago, Bueno, ezagutzen du jendea, baduela ere nik bezain besteko beldurra, bai. Ez dakit igual nik bezain beste, baina bai, ez du ongit bat ere pasatzen medikoaren joten denean. Oain parreurea sortzeit, baina momentu hortan oso gaizki pasa nun. Gaina Polonian izan zen, Erasmusen neola, eta Auschwitzetik Birkenauera juteko, sartu nintzen autobusen eta erle bat zeon. Eta esan, bueno, engarika aguanta, 2 minutu dia, jetxiko zea, eta listo. 4 autobus daude bueltan ez zaizu tokatuko. Bueltan, sartu nintzen autobusea, eta lehenengo hau zainuna izan zen, autobusai behiratu, aber erlea zeon. Enun inondik ino ikusi, zuti jutea tokatzen zaiten, eta hautsi nintzanean goiko barandia batea erlea hortzeon. Eta pikatu nintzeten, ez ziten pikatu guziz erlea, eskoa muitu nun da erleak bizitza itzetzun, baina kriston mina sentitu nun, autobusetik histerika jetxin nintzen, 2 ordu nezkan Auschwitzetik Krakobia autobusian, ura eosin nun, izotza jarri nun, farmazia iritsintzen Krakobia, eta farmazeutika guztik netaz deskojonatzen hasi zian, porque nekan ezer.
Harry Potter pelikula ikusten detenean dago sekuentzia bat, ateratzen dela armi-arma, eta azaltzen danean hartzen ditut eskuak eta begiak tapatzitut. Behin esan nun, ginen kuadriarekin taberna baten, eta eginen hitz egiten, beldurrei buruz, fobiei buruz, eta nizan nien tripofobia dakat. Eta nire lagunak, zer da tripofobia? Eta esan nien, bida, sartu, nik ez nuen ikusi mobilen, nire lagunak esan nien, sartu interneten eta ikusi tripofobia. Eta erakutsi zidaten fruta baten argazkia. Fruta bat eta borobil pila batekin, eta nire esan nien, horrek ez ditun azka ematen. Eta erakutsi zidaten esku batena. Eta hasi nintzen, arkadak botatzen, eta lagunak aitortze pasatzen daizu, eta ni eske ezin dut ikusi. Lanian ginean, eta jarri zigun numen armi-arma plastikozko armi-armatxo bat, atian manilan, eta ezin ginean kontuatu, eta hartu genuen kriston sustua, buiaka, hasieran parra inun, baino nokan gorputza dardarka, egia esaten baizut. Dentistara joan nintzen, kari espotek du baziaten, eta oso urduri nengoen, ez ziaten inoiz anestesiari jarri hauan, eta Jesus, hasi nintzen nabaritzen, ahoan nola hasten zen lokartzen, eta nabaritu nuen hor eroriko nintzela, eta esan nion mesedez, jarri pixkat 180 graduetan, ze bestela eroriko naiz durrera. Gauza bat da beldurra eta beste gauza bat fobia da. Ez dakit diferentziatzen, baina netzako fobia da garrantzia handiagoa beldurra baino. Azkenian, zer ikusia dokate, bai beldurra eta bai fobia baino. Fobia eta beldurra ez dira berdina. Beldurrak egiten diguna da, pixkat ansiedade maila bat sortu diezaguke, intentsitate askoz gutxiagoakin. Nik beldurra diet adibidez armi-armai. Kognitiboki ez dugu pentsatzen arrisku egoera larrian gaudenikan, beldur horrek ez digu oztopatzen egunerokotasuna bizitzan. Baina armi-arma bat ikusten baldin badet, juntak bertatik entzadakat, baina fobiakin eskezin bet. Fobia ez dakit nola esan. Fobiak zer egiten du? Beldur gehiagizko bat da, desproportzionatua, ansiedade izugarria sortzen diguna. Da beldurra baino gehiago. Pentsamendu irrazionalak eta heriotzarekin lotuta daudenak edo gure osasunan kontra dijoala pentsatzen dugula. Ezin dituzula ikusi, ez ikutu, izena, bere izena entzutian ebai, eta kitotzikara bezala sartzen zaizkizu gorputzian. Ez nezula toki berdinen egon, beldurra edo fobia sortze izun horrekin. Igual denak ez, baina gehienak nik uste ulertuko dutela normala dela fobia armi-arma ukitzea. Esparru edo arlo ezberdinetan kokatu beharko genuke ez adibidez. Zu juntzaitez baten gana eta esaiozu aragnofobia daukazula. Armi-arma batei fobia eta asteza buiaka eta ies egin nahian. Bagian ulertuko du edo ez, segun ze ezagupen maila eukiko dun. Jendeak ulertu behar du bakoitzak bere fobia dituela eta bakoitzak bere gauza ditula, ez? Nire esperientzian esate baterako, bai, nik ezagutzen duten jendea bai ulertzen dula. Baina batzuetan zaila da, ez? Ez nindet esan, nola izango dezu beldurra txakurrei, ez? Bakoitzak daka bere fobiak eta dena errespetatu behar da. Beti badagor aprentsioa izateari odola eta gauza hori guztiei, eta nik uste dut baiet. Nahiko normalizatu dagoela. Gutxienez medikuaren eta joaten nahi zenean, nahiko normalizatu dago. Etzan nahi badin badut, etzan naiteke, eta hau guztia. Saretu naiz fobia kentzen, nire beldur fobia hori superatu nahian. Eta bakarrik pasatzea belar tartetik, oaindik moztu gabe dauden belarra hundioikin, eta erleik ikusi, eta esan, benga, lasai pasako naiz, arna sartu, eta eske ezin. Korrika dabitzen naiz. Pentsatu nun terapia zela argazkiak ikustea. En plan, igual beldurra kentzea, baina eske imposible, eske ezin dut. Igual arnasketa, kontuak, pixkat nervioak kontrolatzea, horrek lagundu nau. Ez dut gainituko inoiz, fobia hau. Eske ezin ditut ikusi armi-armak. Eta hori gainditzeko imposible, ez.